Gaur, berbetan izango gara rapera batekin. Txikitotik musikaren munduan sartu zen eta Euskal Herriko lehenetariko raperetako bat da. Feminismoz blaitzen ditu bere abestiak eta euskara defendatzen du. Gaur, berbetan izango gara Labasurekin. Kaixo, rapa gustatzen zaizue? Ez. Eta ezagutzen duzue Labasu rapera? Ez. Eta ze iruditzen zaizue gai sozialak musikan sartzea? Ondo. Niri ere ondo. Eta ez duzue emakume raperarik ezagutzen? Ez. Bai. Zara, sokaz. Ados, mila esker. Rapa gustoko duzu? Bai, kasuren bat entzun dut voluntarioki. Ezagutzen duzu Labasu rapera? Bai. Zer iruditzen zaizu gai sozialak musikan agertzea edo sartzea? Ondo iruditzen zai gai hauek musikaren bitartez zabaltzea. Ondo. Eta emakume rapera asko ezagutzen dituzu? Ez asko, bateren bat, gehienak dira gizonak, baina zabaltzen ari dira emakumeak rapera egitera. Bigain, mila esker. Rapa gustoko duzu? Zenbait kanta bai entzun dudanean, baina ez dut entzuten, egia esan ez dut entzuten. Eta ezagutzen duzu Labasu rapera? Bai, zeniaz ekarri behar genuen ona ikastal bat ematera, pandemia etorri zenia. Ados, eta ze iruditzen zaizu gai sozialak musikan sartzea? Nola zeruditzen zaidan? Bai, gai sozialak musikan sartzea eta zabaltzea. Pues normala, beharrezkoa, ez dakit, galdera raroa iruditzen zait. Eta emakume rapera gehiago ezagutzen dituzu? Ezagutzen dut baten bat, baina orain ezin dizut esan zen Labasurekin egin genuen guk tailer bat, Bilboniaz, eta aipatu zituen pila bat, baina gero... Ez nago bat ere jantzia. Mila esker. Vale, gero... Kaixo, rapa gustatzen zaizu? Pues ez dut normalean entzuten. Eta ezagutzen duzu Labasu? Entzun ditut beste batzuk, baina... Eta zer iruditzen zaizu gai sozialak musikan sartzea? Pues ondo, kontzientziatzeko gai horretaz. Eta ezagutzen duzu emakume rapera asko? Ez. Kaixo, rapa gustatzen zaizu? Ez asko. Eta ezagutzen duzu Labasu rapera? Ez. Eta zer iruditzen zaizu gai sozialak musikan sartzea? Ondo. Eta emakume rapera ezagutzen dituzu? Ez asko. Kaixo, Kaixo, rapa gustoko duzu? nahiko batzutan entzuten dut, badaude raperoak gustatzen zaizkidanak. Eta Labasu rapera ezagutzen duzu? Bai, noizbait entzun dut, Durangon egon zenean entzun nuen lehenengo aldiz, eta nahiko gustatzen zait. Eta zer iruditzen zaizu gai sozialak rapean edo musikan orokorrean sartzea? Nik uste dut nahiko garrantzitsua dela, sartzea gai sozialak rapean, noski. Horrela, kontzientziatzen gaituztelako dauden arazoengatik. Eta emakume rapera gehiago ezagutzen dituzu? Bai, ezagutzen dut gasteiztar bat, baina orain ez zait etortzen izena. Aize. No, la verdad que no. Beste bat, baina bueno, ez den berda hori, bai, baten ezagutzen dut. Bikain. Kaixo, rapa gustatzen zaizu? Bai, Entzuten duzu? gutxitan. Ados. Labasu rapera ezagutzen duzu? Ez. Ez dakizun orden, ez? Zer iruditzen zaizu gai sozialak musikan sartzea? Ondo. Ondo iruditzen zaizu? Ados. Eta emakume rapera asko ezagutzen dituzu? Bat, bakarrik. Bakarra. Bai. Rapa gustoko duzu? Ba, ez dut asko entzuten, baina... Bai. Eta ezagutzen duzu Labasu rapera? Ez. Zer iruditzen zaizu gai sozialak musikan sartzea? Ondo iruditzen zait, gaiaren arabera, baina normalean ondo iruditzen zait. Eta ezagutzen duzu emakume raperaren bat? Ez asko. Haupa, Labasu, zer moduz? Ondo, ni ondo. Dakizunez, ikasleak oso bizitza gogorra daukagu, eta ikasten ematen dugula ordu asko. Beraz, egunean zehar kafe ugari hartze ditugu. Eta gustatuko litzaiguke
jakitea ze motatako kafea gustatzen zaizun. Ba, egia da, ez dakit ikaslea ez naiz ja, agian horrezegatik da ni kafea ez dut hartzen. Ez dut kafe bat hartu nire bizitza guztian, usain ez zait gustatzen. Eta ez dut kafea hartzen, ni tea eta olakoak edaten ditut, baina kafea ez dut edaten, hasi que ezin dezut esan, ze motako kafea hartzen dudan, baina tea bai. Beraz, te bat nahiko zenuke? Ba, gonbidatzen badidazue, ba, ni topera. Ba, mesedez, tea sartzea. Hori ere zure tea. Hau bai, mil esker. Mil esker, zuma. Hori ere, mil esker. Zu ezagutzeko hobeto, azalduko zeneuke zergatik deitzen zaren labazu edo zerbait daukazuen ezizen hori? Ba, betiko zalantza da, galdetzen didaten, bizitza guztian da mundu guztia jakin nahi du, ez? Ba, mundu guztia pentsatzen du euskaratik datorren ezizen bat dela, baina ni daramat basu izaten 25 urte, eta erderatik dator, esan didate denetarik, baina benetako historia da sakarrontxi batetan erori nintzela gazta nintzenean, eta ez dakit hemen Gasteizen nola funtzionatzen zuen, baina Bilbon adibidez, zeuden sakarrontxi batzuk olan estruktura metalezkoa eta tapa berdea olan plastikozkoa. Eta kontzertu baten ostean lagun batzuek zeuden rapeatzen korro batetan, eta ni ez nuen ikusten oso basu naizela bolan basua. Eta igo ginen lagun batek eta biok, eta tapa suntxitu egin zen, eta barruan erori ginen. Eta basura de basurera. Polita ez da, historia ez dakit, baina ezizenako landia, egun batean jartzen dizut eta zure bizitza guztirako, ba hori, eta basura de basurera. Horrela argi eta garbi. Bai, garbi eta ez dakit garbia, baina bai. Eta ala jarri nuen, mundu guztia pentsatzen zuelako gizon bat nintzela, ze garai hortan rap egiten bazenu gizon bat izan behar zinan, ez? Eta ala jarri nuen jendea jakiteko emakume bat nintzela, eta emakumeak bebai rap egiten genuela. Eta horrekin geratu naiz, etxean naiz basu, izeko basu, eta basu. Eta Elena deitzen didatenean, batxutan da komoa, ni. Ez, batxutan hasten naiz Elena dizela. Zure atera duzun azken abestia Tesa raperarekin, atera duzu, ezta? Eta, hasiko gara elkarrizketarekin. Bale, konta iguzu pizka bat. Nola definituko zenuke zure musika? Nire musika? Niretzako musika da nire bezimodua, bai? Ni daukadan aukera buruan dauzkan gauza guztiak kaleratzeko, nire borroka, nire gerra, ez? Azkenean, rapa beti izan da kaleko jartxuna ez, kalean gertatzen diren gauzetaz hitz egiten dugu. Eta ni beti idatzi egin dut, gazte nintzenean olerkiak, kontutxoak eta olako gauzak egiten nituen. Eta utzi zidaten zinta bat, kasete bat olan txarto grabauta, eta esan zidaten hau rapa da, ez? Eta jolas baten moduan hartu nuen, ez? Nola ni idazten nituen gauzak, bombokutxetan zantzen ba nuen, rapa zen, ez? Eta holan hasi nintzen pizka bat, eta baitu, bizitza buelta pilu ematen ditu, ez? Eta oraingoan, nire bizimodua da, niretzako musika da guztia, ez? Eta lortzea empatia jendearekin, ez? Ni pijama nire etxean, nire letrak idazten da holan, eta gero goltxara igotzen zea, eta 7.000 pertsona ez zurekin adoz egotea, super posgarria da, ez? Eta empatia hori lortzea, gehienetan emakumeekin, egia esan da, jarraitzaile gehiago dauzkat emakumezkoak gizonak baino, baina nire bizitza da musika, nire bizitza da rapa, eta ez dut imaginatzen nola izan alden nire bizitza hau guzti gabe, ez? Eta kontaituko zeniguke nola den zure prozesu artistikoa, nola azten zaren abesti batetik zuk idazten dituzu, esan diguzun bezala, eta zein da prozesu hori, nola jarraitzen duzu? Lehen gazten nintzenean zeuden instrumentalak, eta orduan idazten nuen, eta gero saiatzen nintzen instrumentalan sartzen. Baina, klaro, flow aldatu behar dezu. Zuk egin ez, instrumentalak zuk egiten zenituen edo? Inoiz ez ditut instrumentalak egin.
Orduan, Nire taldean daukat, nire DJ-a instrumentalak egiten ditut, baina ni saiatu naiz eta naiz desastre hutsa olako programekin. Ez naiz trebea. Orduan, erosten genituen, edo gazteak ginenean ez geneukan dirurik, orduan ateratzen zena hortikan, lortzen genuen zeo zer eta horrekin moldatzen ginean, ez? Baina gauzak aldatu dira, orain instrumentalak erosten ditugu, eta ni parte hartzen dut, nahiz eta ni ez egin, parte hartzen dut prozesuan, eta egiten ditut ni nahi dudan moduan, eta bai orain instrumentala egiten dut, eta hortik aurrera idazten dut. Instrumentala esaten didana, bai, horretaz hitz egiten dut. Azkenean, instrumental bat lasaia lan baldin bada, ez duzu hitz egingo parrandan zoazela, ez? Osea, instrumental bakoitzak dauka bere movida, eta orain bai instrumentalarekin idazten dut. beraz ez da letra solte bat jartzen duzula instrumental batekin, biak batera joan behar dira. Ni momentu honetan bai, batxutan bai, kaletik noa holan eta bapatean, esaldi bat, ez? Eta mugiko horran apuntatzen dut, en plan, venga, edo batxutan idazten dezu eta esaten duzu, ez zelako abesti hona, ez? Eta 3 egun barru entzuten dezu eta ze dau, ez? Orduan daukat hor, batxutan gauza funtzionatzen dira, beste batxutan ez, batxutan idatzi behar dezu eta zer ateratzen, beste batxutan ez duzu idatzi behar eta batean zaude superinspirada, pizka bat superbibentzia. Lehen esan diguzu talde bat daukazula, ezta? Eta bebai badakigu talde, egiten dituzula kolaborazioak beste artista batzuekin, adibidez zure azken abestia, Tesarekin egin zenuena. Eta konta iguzu, gustatzen hau zeizu beste artista batzuekin lan egitea, ala nahiago duzu zure taldean hor barruan lan egitea? Niri gustatzen zait lana egitea gogoak duen edo zein pertsonakin. Azkenean, rapeaekin asko kolaboratu egin dut, baina beste musika generoekin dauzen pertsonekin gustatzen zait nasketak egitea, ez? Gure taldean rapa egiten dugu, nahiz eta rapa egin bai instrumentaletan batzutan sartzen dugula dantzala, regea, punka, ni holan naz, orduan nazten ditugu gauzak, bonbo kutsa hori zaindu, baina melodiak batzutan dira beste genero batzuetan bai sartutak, eta gustatzen zait asko jendearekin konpartitzea, ez? Eta niretzako erronkak dira, ze batzutan gauza batzuk egin ditugu, instrumentala pasatu diat eta ni ez dakit hori egiten, ez? Osea, adibidez, Tremenda Jaurearekin gogoratzen naiz pasatu zidatenean instrumentala, reggaetoia, nire bizitzan reggaetoia ez nuen egin hori baino lehenago, ez? Eta, egingo dugu, ez? Eta frogatzea zure burua, ez? Eta zure flowa ber nola funtzionatzen duen. Uste dut jendea batu egin behar direla, ez? Prejuizio asko daude, ez? Ni rapa egiten dut, baina gero nire bizitzan beste gauza batzuk entzuten ditut baita. Orduan, nazketak egitea niretzako purismo hori apurtzea da, ze purismoa hor dago, ez? Eta izan behar da bonbo kutsa eta superkarratua, ni ja aspertu naiz purismoaren inguruan, ez dut ezer jakin nahi, ni libre izan nahi dut, egiteko nahi dudana, nahi dudan pertsonekin. Nahiz eta egin punka, batxata, ez dakit. Osea, gogoak baldin badauz eta jarrera hon bat olan, aurrera eta ateratzen den, aterako da. Esan duzu, ja purismo horrekin bukatu duzula, eta ja gaur egun gustatzen zaizula nahastea genero ezberdinak, baina konta iguzu pizka bat noiztik zabiltzan musika munduan, edo noiz hasi zinen raparekin, eta nola izan zen hasiera horiek? Ni dauzkat 38 urte, eta hasi nintzen 12 urtekin rapa egiten. Musika gustatu zait beti, bai nire etxean beti musika egon da, nire gurasoak musika jartzen zuten etxean, eta nire neba nagusiak punka egiten zuen. Orduan nire etxean beti musika egon da, eta niri gustatu zait betidanik, ez? Baina hori, lehen izan dizuan bezala, hasi nintzen txantxetan. Jolas baten moduan, rapa eta no seke. Karo, garai hortan, Euskal Herrian desinformazio pilo zegoen hip-hoparen inguruan, ez? Nire gogoratzen naiz esaten nuen hip-hopa, eta jendea zer da hori, ez? Eta oraindik
ez? Jendea ez daki zer den hip-hopa, ez? Baina beti da nit gustatu zait, nire bizitzan egon da hor, nire familian ez dauz musikaririk, ni bakarra, nire nengoa, eta bebai nik ez daukat kriston ahotsa, ez daukat ahots polit bat, agian beste genero bat egiteko basaiago izango litzateke, baina hor nire burua libre ikusten nuen egiteko, eta asko pentsatu behar dut, ni asko pentsatzen dut nire bizitzan, bai buelta pilo ematen diot buruari, eta rapatera atera dit hor nire gauz txarrak eta gauz polit guztiak. Gustora, musika behar da bizitzan deskonektatzeko, ez? Orain behitu nola gauden, eta badakit mundu guztia musika entzuten duela etxean, bai? Eta musikariak ezin gara holtzara igo. Baina, bueno, hori beste movida da. Kultura behar dugu eta asko ikasten dut ni musikan. Asko. Bidaiatu dut asko, jende pilo ezagutu dut, raparen munduan eta kanpoan. Eta uste dut niretzako oso interesgarria dela gertatzen zaidana musikaren inguruan, ez? Bueno, eta orain hitz egingo dugu zure bideari buruz, zure bide artistikoari buruz, emakumea zara, gizonezko mundu batean, eta gainera euskeraz egiten duzu rapa. Beraz, zaila izan da zuretzat bidea edo, konta iguzu pizka bat? Bai, oso zaila, bai, emakume bat izatea Euskal Herrian rapa euskeraz egiten da movida bat. Bai, nire bizitza guztian kriston arazoak izan ditut emakume bat izateagatik, gizonezko mundu batetan bizi izan naiz beti, eta errespetua lortu behar zenuen, ez? Eta ez da erraza izan. Egia da, ni gazta nintzenean, agian ez nuela ikusten hain argi, ez? Osea, haiek rapa egiten zuten, ni haiek bezala janzten nintzen, haiek bezala rapeatzen nuen, ez neukan emakumezko referenterik, ni ikusten nuena gizonezko mundu bat zen, ez? Eta ni beste gizon bat nintzen haien artean. Gero adinarekin konturatu naiz, emakume bat naizela eta aske naizela nahi dudana egiteko naizta raparen munduan egon, ez? Eta holtzara igo nahi badet jantzita nahi dudan moduan igoko naz, eta bestuko dut, eroso sentitzen naizen momentuan, eta nire ibilbidea aurrera eramateko alduan moduan, ez? Ez da erraza izan, zenik ez ditut emakumezko referenteak izan, eta onerako edo txarrerako superbibentzia movida bat zen, eta nire ibilbidea bakarrik egin behar nuen, ez? Eta oso bakarrik egon naz. Osea, 10 urtetan izan naiz emakume bakarra, ez? Una inkomprendida nire bizitza guztian, ez? Neska hau rapa egin nahi du, ez? Baina zorionez gauzak aldatu dira, eta orain emakume gehiago daude, lortu dugu, ez daude asko, baina gauzak ez dira aldatu, eta ni jarraitzen dut borrokatzen, emakume horiei niri gertatu zitzaidana ez gertatzeko. Badakit zer den emakume bat izatea, eta bizi izan ditudan gauza guztiak. Orduan, gauzak aldatu egin behar dira. Oso zaila. Etxean ez zidaten ulertzen rapa, ez? Goratzen nahi zama esaten zidala, baina jende horrekin eta pinta hoiek eta rapa eta ez dakiz zer, ez? Orain nire kontxatutara etortzen da, gauzak aldatu dira. Baina eta ondo jantzita egon behar zinen, nire ama ez daki euskeraz, eta esaten zidan, hija, tu no puedes ir como las niñas de tu edad? Esama, nire gustatzen zaita, ez zuen ulertzen. Baina naizta kiriston mobidak izan, beti superargi izan dut hori nire bidea izango zela, eta gerra, borrokatzen, gauzak aldatzeko. Zeuk islatzen duzun desberdintasun hau eta erreibindikazio hau, zure musikaren letretan sartu duzu askotan feminismo hau. Ikusten duzu bideo ona, zue entzuten dizuten entzat, bidaltzea alako mezuak? Bai, azkenean nire bizitzan, hitz egiten dut nire letretan, nire bizitzan gertatzen diren gauzetaz, ez? Ez dizut kontatuko bizi ez ditudan gauzak, ez ditut ezagutzen. Orduan nire bizitzaren inguruan hitz egiten dut, badakit raparen estereotipoan, idatzi behar dudala,
ba hori pistola bat daukadala, kartzelan egon naizela, baina ez da ia. Ez da ia, orduan nire bizitzaren inguruan gertatzen diren gauzetaz hitz egiten dut. Eta bai nire kontzertutan gaztean nintzenean neuzkan gizon pilor lehenengo lerrotan olan begiratzen aberse hostia egiten nuen, eta eran dauzkat emakumeak dantzatzen, eta hori niretzako super garrantzitsua da, ez? Bai, garrantzitsua da olako mezuak zabaltzea, mundu guztia eta gazteria interneten bizi dira, informazio pilo, baina ez dakigu gestionatzen hainbeste informazio, eta bai, buruari buelta bat eman behar diogu, eta niretzako, jendearekin empatia hori lortzea ez super garrantzitsua da. Ni idazten dudanean, ni jarraitzen dut niretzako idazten, osea, buruan daukan gauza guztiak kaleratzeko. Eta gero konturatzen zarenean, jendearekin, ez mundu guztia pentsatzen duela zu bezala, da como, ostras, non egon zarete, ez? Behar du jendeak kaleratzea eta mezua zabaltzea. Ni asko hitz egiten dut askatasunaren inguruan, emakumearen paperan, okupazioaren inguruan, eta hainbatan behar gauza zen niretzako garrantzitsuak dira. Badau jendea ulertuko duena, beste jendea ez du ulertuko, baina hori nire mundua da eta nire bizitza, eta aske sentitzen naiz olako gauzetaz hitz egiteko. Argi eta garbi ikusten da, daukazula transmititzeko gaitasuna. Bai. Bai. Eta zure abestien apartez, ere bai egiten dituzu kolaborazio lan asko ikastetxeekin eta erakunde desberdinekin. Hemen zaude, etorri zarelako gure ikastetxera, batxilergoko ikaslei txarla batzuk ematera. Eta gustatzen zaizu, bai, musikatik ateratzea pizka bat, beste pertsonei azaltzeko zer egiten duzun, eta zer defendatzen duzun, hemen bezala, adibidez. Niri holtza asko gustatzen zait. Holtza niretzako da hoberena, bai? Baina ni hasi nintzen rap tailerrak egiten duela, 10 urte edo lan, eta nahi gabe izan zen, ez? Egun baten idatzi zidaten, aizu basu, azalduko diezu. Eta ni esaten aizu, ni ez diot inori azaldu nola egiten den rapa, osea, ni planteamendu hori zegoen nire buruan, ez? Niri ateratzen zait eta holan da, eta listo, ez? Eta hasi nintzen, eta konturatu nintzen, jendea oso galduta zegoela. Eta daukagula buruan gauza batzuk ez daude, ez nago bateria doz ideia horrekin, ez? Orduan, garrantzitsua iruditzen zait gauzak azaltzea. Bai, gero zu konsumitzen duzu nahi duzuna, baina jakin dezazuela emakumeak existitzen direla. Rapa euskeraz rapa dela, bai? Estereotipo horiek desagertu egin behar direla, ez? Orduan, jendea ulertzeko, eta norbaitik klik bat egiten baldin badiozu, bai? Eta gauzaren bat bilatzen baldin bado, ni arro eta posik, bai? Beharrezkoa dira horrelako mobidak, ez? Eta azkenean, ni agian erraztasuna daukat transmititzeko gauzak, orduan, parte hartu dut milaka jaleotan, dira marroi batzuk, ez? Euskal raperak balio duzu dozein gauzadrako, ez? Osa, ni rapa egiten dut, ez? Batzutan da, ez dut egingo, ez? Baina bai, eta kolektibo askoekin, euskararekin asko, euskaraldia egin genuen, euskaraldiaren abestia, pasaden urtean pandemia erdian egin genuen LGTBiko abestia bebai, sexu bulegoarekin. Ezke pentsatzen dut gauza horiek egin behar direla, eta atera pizka bat raparen estereotipo horretatik, ez? Jendea laguntzea eta jendea irakastea, gero zu, badau jendea zaiela rapa gustatzen eta ni ulertzen dut, ez? Azkenean, bakoitzazki izan dezala. Baina behintzat jakitzea nola diren gauzak, bai? Eta gero hortik aurrera, eta nahi gabe hasi nintzen irakasle moduan, irakasle hitza zei gustatzen, baina holan. Bai, monitore edo. Eta hemen gaude, zuta biok, bizitza buelta asko ematen ditu. Bai, argi eta garbi dago. Eta denboraz larri gabiltza, bukatu behar dugu. Iruditzen zaizu, amaitu baino lehen, gure ikusle maitei
Abesten baldin badiezu zerbait, improvisazioen bat egiten baldin badiezu, ze iruditzen? Bale, ni azaldu nahi dut gauza bat, azaldu nahi dizut. Ni euskeraz improvisaketa egitea asko gustatzen zait. Zer nire bizitzan beti egin dut erderaz, baina euskeraz ez dut egin hainbeste, ez? Eta bat batean zurian geratzen naiz, egian ez daukat errestasun hori, edo ez daukat hiztegi hain zabal bat egiteko. Orduan, bueno, abesti bat abestuko dizut. Orduan! Ja, galdunan. A ber, gauza da, ze hori. Orduan, ez du, baina bai, zurekin konpartitu nahi dut abesti bat. Orduan, rapentzako supergarrantzitsua burua eta arnaz hartzea. Orduan, zure baimenarekin, hau kenduko dut. Ai, noski. Eta, baina, bueno, txaloak egingo dizkida zuzuri, ez? Bai, doinua, guztiuk gaude egingo dugu, ez? Bai, egingo dizugu, txaloak. Konta iguzu nola egiten den. Bale, rapaz egitea superarraza da. Bombo kutsa errepikatzen da beti. Raparen doinua da bombo kutsa, bombo kutsa, bai? Hauxe, pum pum pa, pum pum pa. Orduan, zu egin behar diazu eta ni rapeatuko dizut. Gauza bat supergarrantzitsu. Ezin zare galdu, bai? Bale? Saiatuko gara. Bale, Lagunduko dirazu, Etxean bai egin bombo kutsa, ez? Bombo kutsa, bombo kutsa, bombo kutsa. Ezin bagazan ba, bere estilua, kaletik pasatzian, bla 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 bla, hau nor da, jon, deno garazka, aiene ai ama, zelako mugimendua, beratu kontrola, deskontrola baita, bostazola eta berbetan nauzoa, etxeko Andre bikaina zua dantzalekuan, pausoz pauso izordi gorrian, heldu da jon dantzagaraia, mugitu berria jon gerrikurdian, horreko puntak zoratzen haste dira. Geldi ezina, gaueko erregina, bai bera da konplezurik gabeko gorputza, hankaz gora, jaia jartzen dituena, arazo guztiak alde batera utzita eta dantza, dantza ezue, dantza, eizu dantzaia, dantza, ez galdu konpasa, ritmoa jarraitzia, ez da erraza, dantza, eizu dantza, dantza, eizu dantzaia, dantza, ez galdu konpasa, ritmoa jarraitzia, ez da erraza. Ritmo honekin eta konpas honekin ikusle maiteo, programaren amaierara aiatu gara, gure partez hau izan da guztia. Datorren hilabetean ikusiko gara beste gonbidatu batekin, eskerrak ematen dizkizut, labazuk bihotzetik. Eskerrik asko zuei, placer bat eta ikusiko gea. Hori espero dut. Ta, bueno, zuei, datorren hilabetean ikusiko zaituzte, gogoratu, maskara jarri, distantzia mantendu, eta zaindu zaitezte, eta besteak zaindu. Mila esker gu ikustegatik.